2024-2025 ikasturteaz geroztik, IESarri guren BHIn gaitasunen araberako ebaluazioa egiten ari gara. Horretarako, Kadinetekin Hezkuntza Departamentuaren kalitatea kudeatzeko sistema programarekin lankidetzan sortutako tresna bat erabiltzen ari gara, pilotaje moduan. Indarrean dagoen hezkuntza legeak, LOMLOEk, gaitasunen garapenean oinarritutako ikuspegia ezartzen du. Azken helburua, ikasleek irteera profil bat eskuratzea da. DBH amaitzean, beren etorkizunerako beharrezkoak diren ezagutza, trebetasun eta jarrerak izatea bermatzen duena. Irteera profil hori 8 funtsezko konpetentziak eskuratuz neurtzen da. DBHko titulua lortzeko, ikasleek konpetentzia hori guztiak lortuta izan behar dituzte. Funtsezko konpetentzia bakoitza hainbat konpetentzia espezifikorekin lotuta dago legean, eta konpetentzia horiek maila bakoitzeko irakasgaietan neurtzen dira. Irakasgaietako irakasleak ikasturtean zehar jarduerak diseinatzeaz arduratzen dira, gaitasun espezifiko horietako bakoitzak kalifikatu ahal izateko. Konpetentzia espezifiko horien ebaluazioa errazteko, legean zenbait ebaluazio irizpide zehazten dira horietako bakoitzerako. Ebaluazio irizpide horiek nahiko zabalak direnez, IESarri guren BHIn eguneroko ebaluazioa errazten diguten trebeziatan zatitu ditugu. Mintegi bakoitzak zehazten du zein pisu izango duen trebezia horiek beren ikasgaien kalifikazioan, edukara eramango den zenbakizko nota lortzeko. Gaitasunak ebaluatzeko sistemetan 4 aurreratze maila ezarri ohi dira. Lehenengo mailak esan nahi du trebezia edo konpetentzia hori ez dela oraindik eskuratu. Bigarren mailak adierazten du lortu dela, baina maila baxuan. 3 eta 4 balioek adierazten dute trebezia hori maila ertain edo altuarekin gainditu dela. Mintegi askotan 0 batekin kalifikatzen da lan bat entregatu ez denean. Behin irakasgaien konpetentzia espezifikoen kalifikazioak lortu direnean, funtsezko konpetentzia bakoitzeko maila kalkulatzen da, irakasgai ezberdinen eragina eta asteroko saio kopurua kontutan hartua. Irakasgai guztien informazioa konbinatuz, 3. ebaluazioaren ondoren txosten batzuk sortzen dira. Txosten horietan alde batetik gaitasun espezifiko bakoitzan lortutako maila jasotzen da, eta bestetik ikasleen 8 funtsezko gaitasunen eskuratze maila. Txosten zehatzago hau ikasturte amaieran emango zaie familiei, ohiko kalifikazioen informazio gehigarri gisa. Bideo hau Creative Commons lizentziarekin banatzen da. Aipatu eta partekatu berdin. Lizentzia honek bideoa edozein helbururekin partekatzeko eta moldatzeko baimena ematen du. Beti ere jatorrizkoaren iturria aipatzen bada eta jatorrizkotik aurrerako edozein lan lizentzia berarekin partekatzen bada.